mendearen erdialdean Besmer bihurgailua asmatu zuten. Horren bidez, kalitate handiagoko altzairua lortzen zen, baina burdinak ez fosforikoa izan behar zuen. Europan horrelako mehatokiak Eskandinavian eta Bizkaian baino ez zeuden. Bizkaiko mehategiek ordea abantaila handiak zituzten. Oso kalitate honeko burdina, kostaldearen hurbiltasuna, aire zabaleko ustiapenak, eskura merkea eta urte osoan erauzteko aukera. 1896 urtetik aurrera, mehategien ustiapen handia hasi zen, eta burdin mehategi hauek Europako garrantzitsuenak izatera iritsi ziren. Era berean, burdinoren ordez labe-garaiak sortu ziren. 1902 urtean, Sestaoko Bizkaiko labe-garaiak martxan jarri ziren. Enpresa emblematiko horrek